Kaixo, nola egiten dira tareak Google Classroomen? Hasteko, non daude tarea horiek? Normalean, irakasleak tarea bat bidaltzean, hemen korrontean, abisua agertuko da. Honek esan nahi du, tarea hau egin behar dudala. Bestela, sartu ikasgelako lana atalean, eta hor izango dituzu tarea guztiak. 4 tarea mota daude. Adibidez, hemen, irakasleak eskatzen du dokumentu hau eta hau irakurtzea, birpasatzea, eta gero sortzea dokumentu bat. Beraz, sakatu hemen, sortu, kasu honetan, laburpena egiteko dokumentu bat, ireki sortu duzun dokumentua, eta hemen idatzi. Momentuan bukatzen baduzu, bidali irakasleari, hemen sakatu eta bidali. Baina gerta daiteke, oraindik birpasatu nahi duzula. Ez bidali, itxi, eta nahi duzunean berriro ireki tarea hau, ireki zure dokumentua, eta bukatzean edo bidali hemendik, hemen sakatuz, edo bidali hemendik, hemen sakatuz. Tarea honetan, dokumentu hauek birpasatu ondoren, egina, baldin bazenitu ja dokumentua zure driven, gehitu sakatu, bilatu, eta gehitu dokumentua. Eta gero, entregatu. Entregatzean irakasleari iruzkin bat egin nahi badiozu, iruzkin hau pribatua izango da, eta bakarrik irakasleak irakurriko du. Baina korrontean egiten diren iruzkinak publikoak dira, eta beste ikaskideek ere irakurriko dituzte. Beste tarea mota bat. Irakasleak bidali dizu azterketa hau zuk erantzuteko. Ireki azterketa, erantzun, eta behin eginda ez partekatu, baizik eta itxi dokumentua, eta markatu egindako gisa. Horrela, irakasleak jasoko du zuk editatu duzun dokumentua. Eta bukatzeko 4. tarea mota. Gerta daiteke irakasleak zeozer eskatzea, baina Google Classroometik kanpo, hau da, hemen zuk ez duzu egin behar. Bideo bat editatu behar duzu, edo kasu honetan korreo bat bidali behar diozu irakasleari, tarea hori behin eginda, markatu egindako gisa. Zertarako, irakasleak jakiteko ja egin duzula, eta berak kalifikatzeko. Laburbilduz, tareak edo korrontean edo ikasgelako lana atalean daude. Ireki tarea, irakurri zer egin behar duzun, egiteko ikusi lana, eta hemen egin beharrekoa, eta egin ondoren markatu egindako gisa. Epean baldin bazaude, desegitea daukazu, hau da birpasatzeko edo aberasteko egindako lana, desegin bidalketa, eta horrela irakasleak ez du zuzenduko. Horrela zuk alda dezakezu. Hori bai, beti epean izan behar dugu. Epea bukatzen bada, markatu egindako gisa sakatu ondoren, desegin bidalketa hau ez da agertuko. Non daude emaitzak? Sakatu 3 marretan, eta hemen agertzen da egiteko ariketak. Sakatu, eta hemen zailkatuta agertzen dira guztiak. Gainera, ikasgelaka hautatu nahi duzun ikasgela, eta begira hemen daukazu, zeintzuk ez daude entregatuta, epe muga bukatu da, eta zeintzuk daude entregatzeke epe mugari gabe edo epe mugarekin. Egiteko atalean. Eginda atalean, eginak eta zuzenduta dituzun ariketak. Eskerrik asko, agur!